Vale, kaixo, atxaldi honden hori, gu imonta itziak gara, igeriketako monitoriak, eta hemen bigaren jolasa prestatu deguna, bai? Iruko marra jolasa. Hemen gu piskina dazkau materialakin, osatu deguna da, tabla bat, bale? Behatzi garratukin osatuta. Zuek, etxean inezak ezena da, fregonako edo errazako makin jarruta, bai? Behatzi garratuko tabla bat osatu. Eta bestela, zapatilletako sokak hartuta, behatzi tablako tabla bat osatuko eguneko. Hemen, pizta ezberdina dazkagu, ibon hartuko itxu pizta gorria eta ni berdeak adibidez. Eta saiatuko gabe hemen, iru marrako jolaz eiken, bale? Iru gendin eiken. Venga, hasiko gabea. Iru, bi, bat, pase! Bale, ez te pasa zei guain, inorrek ez duela osatu, gutako inorrek ez du osatu, bale? Iruko marra. Orduan, gauza da, bai? Ni saiatuko naizela, bale? Ibonen piezak hartzen eta kubon jasotzen. Ibonek gauza berengo du. Kontrakoaren pieza hartuko dugu, kubon jaso eta gero nik neri hartuko ez. Berriro toki hortan jasartzeko. Ea bengoan osatzen dugu niruko marra. Ega, berri hasiko gara, iru, bi, bat, bate! Listo, osatu eta niruko marra. Oengoan osatu dugu. Osondo.